revoluzio fasistaren urteurrena ospatzen dute. Eta ospatzera behartu nahi gaituzte. Eta ez dugu onartuko zapaltzen jarraitzen gaituen bitartean. Apur dezagun konstituzioa, gazte! Aro batekin apurtzeko garaia, eta beste bat astekoa. Itotzen gaituena sutara bota eta berriari hasiera ematekoa. Sutara bota ditugu gaur, hemen, fasisten ikurrak. Kanporatu ditugu, eta hauek albo batera utzita, ezin ditugu gureak ahaztu. Ezin ditugu ahaztu gure iparrorratza direnak, gure bidea egiteko ezinbesteko izanen direnak. Haiek markatzen eta markatuko digute gure norabide propioa. Bagoak gure erabakien jabe izatera, kolektibizatera, logika heteropatriarkal eta kapitalistatik kanpo alternatibak eraikitzea posible dela baiestatera. Piztuko ditugun su txikiak izanen dira borroka berrien bilgarri.